Erietxe baten, ikastola baten eta toki komunikabide baten artean ekoitzitako dokumental hunkigarri honek lehen eskutik kontatzen digu lau egun elkarrekin pasa dituzten hainbat ikasle eta buruko gaixotasuna duten hainbat pertsonaren esperientzia. Lehen eskuko testigantzek indar handia ematen diote kontakizunari eta alde teknikoa lantzean ere jarritako mimoak oso produktu erakargarria lortzen dute, berez gai delikatua dena, patxadaz eta naturaltasun handiz azalduz. Hori dela eta ikusentzunezko onenaren saria, Debagoieneko Goiena Telebistak 2015 urrian emititutako Barruak astintzen dokumentalerentzat da.